Esan bereka agortu zaizkizuni. Bani hasi nintzen gitarra jotzen 18 urterekin, nahiko berandu. Eta hortik urtebetera hasi nintzen talde batean, zala berbena talde bat. Eta hor jotzen genuen, astebururo, ostirala, larunbata eta igandea gutxienez, eta udan asko jotzen genuen. Orduan, niretzako oso ikasgai ona izan zen, ze hor ikasi nuen benetan zer zan gitarra jotzea. Kontzertu bakoitzea izaten ziren igual 5 ordu o 6 ordu, askotan. Orduan, egotea 5 ordu jarraian jotzen instrumentu bat, lortzen duzuna da, eta gainera, besteen abestia jotzen eta horrelakoetan berbenetan jotzen diren estiloak asko dira. Guretzako sorpresa izan zen. Genuen espero musikari bat etorri ahal izatea eta klasean komentatu eta baietz denok ados izan zuten aberasgarria izango zela. Batez ere A ereduan euskal kulturataz ez dela hainbat ezagutzen. Bestela eta ez zentzu honean, zentzu honean. Hasi nintzen gitarra klasetara juten garai horretan, eta benetan hasi nintzen, konturatu nintzen oso gustoko nuela gitarra, eta oso gustora sentitzen nintzela sortzen. Azkenean abesti bat egiten duzun bakoitzean da, zure lan, zure parte txiki bat egingo bazenu bezala. Eta orduan horrek satisfakzio handia ematen dizu, eta horregatik hasi nintzen musika. Beharri laguntzari gabe nahiko arkus dezake. Musika ikasi dezakezu, baina idazten zailagoa da. Jakitea, azaltzen, letra bidez, esan nahi duzuna. Orduan, hori ere ikasteko modu bakarra da irakurri. Irakurri besteek zer egin duten, eta hori erabili inspirazio bezala. Norbaitek zerbait kontatzen badu interesatzen zaizuna edo bizi duzuna, bazuk ere kontatu dezakezu zure hitzekin. Eta musikan pasatzen da, daudela aukera asko dauzkazu. Alde batetik kontatu dezakezu zure bizipen bat, kontatu dezakezu istorio bat. Nuen espero haien interesa horrela izaterik. Baina kuriosidaderekin ikusi dut eta ondoren galderak egin dizkidat eta temarekin jarraituko dugu klasean. Ez hori bakarrik, segurazki abestiren bat baita konposatuko dugu ere. Orain arte beraiek uste zuten beste mundu bat zen abesti bat eitzea. Eta entzikusi dut, egin daitekela. Agortu zaizkizunik bereka agortu zaizkizunik agortu zaizkizunik. It's a shot.